Agurtabanoa, ni espainaiz zemengoa, Txomin Artolaren kantua besnezake azken txirita honetan. Edota, orain tutzien emaitiak partitzeko tenoria. Hau, Xibroko kantu zaharra. Edo, Oskorri taldearena, hause da, despididadea. Bai, erretiroaren aldia tokatzen zait. Baina, azken txirita horrek ez du ezertan triste izan behar. Ale batetik, espero baitut, gazteei pasatuko diedala lekukoa. Eta Nikola Armendariz lagunarekin, pentsatu baitugu, modu alai batez bukatuko genuela, hainbat musikari eta abeslari lagun gomitaturik. Kantu sorta hori, gustukoa izanen duzuelakoan nago. Au! Aintzina! Egunon! Untsa jande. Opa, espaldiko. Bai. Untsa. Bai, zigan. Esker mila, zinez gure ekipa hemen onarturik eta errezibiturik azken txirita dela kausa. Entzun jat. Eta horretako egin dat sorpresa tipi bat edo marrazki tipi bat. Azkena beita, ginot marrazki bat hietako. Eskerik handitu. Bat bentako. Txirita, bai, azkena eta... Entresat eta fini. Entresat eta fini. Bai. Mil esker zinez. Klasik. Hemen, azkena egiteko pentsatu genuen, hemen zuzulun. Orduan, zuzulu zer da edo zer dugu? Ahatxarrin duk lan toki bat, edo artisau lan toki bat artistak eta artisauak. Heben sorti unilaik zuzulu diala 6 urte. Eginean ene serigrafita hilera, heben. Eta geho aski handi behitzean, hainuntean pentsamentukan nuekin beteko nian, mena ez duk hoi baizik, zenta egiten titiagu bai elkarte batekin, elkarteekin, antolatzen titiagu konzertik, edo projet zunbait, adibidez filmatzen titiagu konzertu zunbait. Hanitz gaiza. Ezagutu zintudan, lan bat egin genuelarik, garaian beraz begiz-begi taldearekin, baina lagunak biltzen dira, aipatuko dugu sare haiek biziki emankorrak direnak, baina emanen duzie ere bai finitzeko alako suzko traka gisa, fandango bat, hainitz lagunak, sekurako orkesta, baina bateko orkesta. Bai, gaurko, hietako egin diagu, sortu diagu talde hoi. Ordin, lotua baiat oano musikaekin, eta bai, erraiten dukan bezala, bai, aski aiza duk justo deitzia, adostia egin batez, eta egiten diagu. Bena, hasiko gira, oai eta pieza eder batekin, eta hau da beraz, Txabik eta Patxik eskaitzen dikuten musika sorta.
Adiskideak plazer handiz entzun ditugu espaldiko lagunak. Nik ezagutu bainituen bi musikari haiek, begiz begi taldea izan zelarik. Musika desberdina, berria, unibertso bat, baina hor beste unibertso bat bisitatu dugu zuai esker, mazurka izan da. Zer zaizu, beraz? Egia da, bai noski izan da begiz begi, izan da estilo desberdin batzuk, baina hortik heldu gira azkenian Xabirekin folk mundu datik, tradizionaletatik, eta uste dut autu hori zen jerazpen bat ere edo begi kliska bat gure astapeneko musikari, eta horretarako mazurka hori hautatu dugu, eta errepertorio hortan ere untsa komatzen dira bai biolina eta eskusoinua, eta biak untsa komatzen gira hortan ere, beraz. Naturalki dintzaigu ere mazurka honen ideia. Niko Armendaritz, Peio Lambert eta Sebastian Lukekin beste estilo batzu jorratu ginituen, eta aipatutako bilaka hortan hor ikusgarrika tematika bat eta estetika bat ere hor saioak baduzu eskutan, Patxi Valentin eta nekin egin ginoena, negua, Niko eta ni. Ara, gurutzatzen gira beti, berria espazioak gurutzatzeko eta hemen zuzulun alako bat da. Eta espazioa eta denbora ukanez gehoz, aintzina da. Juan Carlos, beraz, bi arrazoinen gaitik zinez bihotzez eskertu behar zaitut. Alde batetik hemen gaudenakotz azkoitin, nire proposamenari baietz eganik zenen, eta hau da, bigarren arrazoina, 14 urte haietan, txiritaren bide lagun musikala izan baitzire, laute hilatu zure konposaketa, izan baita gure generika. Sekulako arrakasta izan zen? Oso kuriosoa da, ze hasiera batean ez edukiolak arrakastaik. Oso gaztetan nuen nik kanta hori. Itoiz baino lehenago, indartrabez ginala eta dantzaldietan da kantu bat hori egin nuen erabe bat bezala, modiosko kanta bat. Eta gero, hasi ginen probatzen hori dantzaldietan, ez zoan funtzionatzen. Esan dantzaldietako kanta bat. Eta gero ja, diskoan sartu gendun, ala edola, desegin duen santaldia, eta gero kanta bea hasi zan, nik entzuten noan, igual gazte batzuk kantatzen kanta hori, bea hasi zan bere bidea egiten, azken batean. Bea, netzako da kanta oso potentia da, oain onartzen dut, euki ditut epokak batzutan esaten ez, batzutan lotza, hain xalua denez, baina oain meritua hor ematen dio, ze benetakua da, ze sinzerua da, ez. Eta jendeai aiatzen zaiolako, ez daki zergatikan, baina aiatzen zaio. Berriz ere, mil esker. Baietz, egan baitzen idan, hotz egin nizularik, genuela ideia zerbaiten egiteko, eta zure musikaren beharra. Eta orduan, eskerik asko benetan. Bueno, egongo gera. Erortzen ez zauzkitan Urruskak begietan Zonbat itzalin buruetan Xakur beltz bat ondoan Nahasi zauku tropan
babesteko gure eskuak batera. Ahoketan izozturik den bihotzaren seka. Dagu iguzkiaren azpitik iparreki alderat. Eguna mendien gibelean iragaiterat. Atzoko ilargiaren ahastoen txeka. Paretetan goraka. Doi eskapigira. Urkiondoak mainatzen ejekan. Dagu jendearekin batera, ipajeki alderat. Haien multsoaz babesteko gure eskuak batera. Ahoketan izozturik den bihotzaren seka. Dagu iguzkiaren azpitik, ipajeki alderat. Eguna mendien gibelean iragaiterat. Atzoko ilargiaren ahastoen seka. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahailuretat, botatzen dugun boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahailuretat, botatzen dugun boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahailuretan, botatzen dugun boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahailuretan, botatzen dugun boteiletan. Pascal, lehenik eta bain mil esker benetan zea parte harturik. Txikita honetan badakizu oso maite zaitu dela, eta sak talea ezagutu nuen, oaintxe bakarka lana izan da, hitz bat poesik guzia, eta nik atsematen baitut zue kantuak zinez poesiak direla. Beti zailtasun atutolako galdere jakapostea maiten, ez dakit nik idatzinen pixkat etxetik ikusten duztan gauzak buruz, eta nik aipatzen dut gai batzu, ez ditut sobra salatu nahi ere, nik badakitze aipatzen dut, mena baitut bakotxak hartzia bere maneran, eta nik kantua initzetan baitituztan kantuetan gauzak entzuten ditut, mena pentsot, bakotxak beti aja moldatzen ditugula gure irudimenarekin. Eta gero, bakarka ere, ari zira aldaketa bat da, noski taldeak babesten zaitu, eta gero gehiago arriskatzen zira? Bai, nahiko bedurtzen izu bakarka hoge eman gizunean, ez da geri, badia dena pertsona gibelan lanean, eta denen aintzinen aritzea. Bai, gio taldean egia babestua senitzen nizala, eta bakarkare batzu emaiten ditut, eta ezberdina da. Bermomentuan maitut ere gitarra akustikoarekin, aritzea gitarra akustikoarekin eta kantuz, bai, apreziatzen dut ere horren egitea. Eta kontzertu batzu entzatzen izan maiten bakarka ere. Alere lujalde honetan beti badera sorpresak eta beti pertsona eta musikari behien deskubritzeko maneran, ni beti agituan iz
hori beti posible dela, eta bai, Nikok du egin unen serigrafia, diskoaren serigrafia, Niko Armenaritzek, gurekin ari da Bloinen ere baterian, agertuko diren ondoko kideekin baitugu proiektu musikalak, izan ditugu, edo berdin ukanen ere, bai, beti bai, kurutatzen gira eta bai. Bikain da, beraz. Mil esker berriro, Bai, zuri. eta bideon denei Esker. ederki. Bikain. Irifar laranja bat margotu diogu eguzkiari, goizero egin ezaigunare, koloretsua argi, esnatu dezan bihotz barrutan, lodugun bizi pozori. Irifar laranja bat margotu diogu eguzkiari. Irifari esker bat margotu diogu Irifar potxolo bat margotu diogu, laino bezari, orain euria milaka tanta, koloretsutan duari, zipriztin eta bizia emanaz, gure erizuri beltzari. Irifar potxolo bat margotu diogu, laino bezari. Irifar argitsu bat margotu diogu, ilargiari, orain hilberatan zilarrezko, irifar finadagi. Zerutik dekita ibiltzen da, ames gaiztoen iztari. Irifar argitsu bat margotu diogu, ilargiari. Irifar erraldoi bat margotu diogu, mundu zarari, bere buruari birandoa, nahi gabeko bidaiari. Munduko herri guztitan irri, zati bat geratu bedi. Irifar erraldoi bat margotu diogu, mundu zarari. Irifar txikixo bat margotuko diot, neure buruari, eguzki ilorgieko aizeko mundu zara eta euri, denak einukari beitira, irri egiten dunari. Irifar laranja bat margotu diogu, eguzkiara, goizbaiara, laino bezara, ilargiari, mundu zarari. Maider, Lolita, mil esker zinez, bihotzetik kantu hau emanik, ari zirete aspalditikan musika munduan, baina hor, otso taldea edo bikotea egan dezake, presentatzen duzi eta horren izenean ari zarete. Otso animale bat da, bikote bat da, ere, eta 2019an sortu zen, eta gero esena hainitz egin ginituen, bai Frantzian, bai munduan zer, eta bai Euskal Herrian ere bai, eta nahasten dira hizkuntza hainitz, Euskara, Occitania, Occitandarra, Galizia eta frantsesa ere bai. Eta sorkuntzak dira, eta berriz batzuetan berriz hartzen ditugu piezak, eta moldatzen ditugu gure maneran. Le Gascou, quand il y a eu place Tabé, et nous, c'était le projet.
eta be qu'est la langue qui est présente sur le territoire et donc qui est naturelle de cantar en la deux langues. Eta zuen hizkuntzak badu hori piper eta gatza eraiten den bezalaxe bizi-bizia baita. C'est possible, je ne l'aurais pas forcément attribué au gascon, qui pense qu'il aimait qu'aurait quand même nos autos dus. Et kantatu duzuen abestia, bertsoak dira, Maialen Lujanbiok eginikoak, eta zuei esker lekukoa hartuko du, Hernaniko lagun batek, Nerea Ibar Zabalek, zeinek txigitari buruzko, gure mankizunari buruzko, despedida gisa ere bai, bertsoak asmatu dituen. Irrizta malkoz hau izango du, Ailandek azken kronika, zeharkaturik Euskal Herriko, mila jende eta karrika. Kazetari bat jakin minezta, kultura bat aldarrika. 14 urte zipini duzu, entzuleria irrika. Beste 80 urtean entzun, nahi zintuzke gutxirrita. Zinez, eskertzen dut Nerea zeinek eskaini didan bertso hain unkigarri hori. Txiritak eginiko bertso batez oinarrituta irakurtzen dizuet. Pixka batian ez naiz aztuko, sartua gaitikan lurpean, nire aipamenak izango dira beste 80 urtean. Beste 80 urtean. Nik ez dut pretensione hori, baina bai, espero dut, sahatu garen egiten emankizun honen oroitzapenak iraunen duela. Zinez pozaren egin dut lan hori, espero dut partekatu dudala zuekin nire euskararekiko eta herriarekiko maitasuna. 14 urte haietan 156 saio egin ditugu. Euskal Herriko 7 probintzietan gaindi. Euskara, kultura, artea, gai politikoak, sozialak, ekonomia, laborantza, noski, tratatu ditugu baita ere, bake prozesua. Baita ere, eskertu nahi nituzke, nire lankideak zentzuei esker joratu ditugun programa guzti haiek lan izkutua egiten dutena, eta noski, editailariak. Eta mil esker hemen gurekin bat egin duten artista guzieri, mil esker entzun ikusle fidelak, adisatzagur, ongi izan.